bagara. Euskara, langile zein erabiltzaileon eskubidea. Euskara lehentasunezko gaia da LAB sindikatuantzat. Lantokitan euskaraz lan inal izatea langileon eskubidea da. Horregatik, Osakidetzako lan eta zerbitzu hizkuntza euskara izatea bultzatze dugu. LAB sindikatua izan da azken urtetan euskaran erabilera normalizatzeko araudian jasotea egon arren Osakidetzak betetzen ez zituen hainbat neurri beterazi dituna. Euskara planeko hainbat eta hainbat atal esateako. Sarritan, Osakidetzako zenbait sindikatuk publikoki daien burua euskeran aldeko gisa azaldu arren, euskeran normalizazioa eragozten duten jarrerak izate dituzte negoziazio mailetan. Eta horren aurrean, LAB sindikatua da bermerik egokina. Bestalde, zuzendaritzek euskeran erabileran eredu lana egin dezaten, zuzendaritza lantalde elebidunak eskatzen ditu LABek. Osakidetzak puntu horren inguruko araudia betetzeko ditun erresistentzian aurrean, LAB sindikatuak lanpostuetan euskara eskakizunan baldintza bete dadin borrokatu du, eta horreitan jarraituko dugu. Langilei eskatzen segun bezala, zuzendaritzak ere euskara eskakizunaren baldintza bete dezaten. Bakigu, euskaraz ez dakien jende asko dagoela, eta langile hauei euskara ikasteko eta lana euskaraz inal izateko errestasunak eman zaizkie. Hortako, esfortzu bat itia di joan, langileriai beharrezkoak zaizkion laguntzak emateko eskatze dugu. Gainea, esan beharra dakau, euskara ez dela langileak plaza lortzeko duen zailtasunan arrazoietako bat. Hainbat pertsona uste okerroi zabaltzen saiatzen ari dian arren. Garbi gatzia nahiko genuke, euskara ez dela plaza lortzeko baldintza. Meritu gisa puntuak emate ditula baizik. LABetik aldarrikatu nahi dugu, euskara langilean arteko eta langile eta erabiltzailean arteko gertutasuna lortzeko erraminta gisa ulertze deula. Euskaraz bizi eta komunikatu nahi duen herritarrak eta euskaraz lani nahi duen langileak hortako eskubidea dakaulako eta guri dagokiulako eskubide hori bermatzea. Erabili, maitatu eta gozatu gure hizkuntzan, bai lanian eta baita kalian.